Zeu egun baten esan astasun, bueno, Andonio, baina ze imagino, ze seguro zu zure, ze kamiseta, ero ze langur zu, ze denpo hartan kamiseta bat, ba, hauen, ez hauen kolore pila bat erabakitzen. Eta hor duen, nireko esan otzan, bueno, beltza, zure moduen, ba, beltza, eta horan, diskreto bezala, eta zeuk esan astasun, ez, zu bilatu duzu zure, zure koloria, zure imagina, zure referentzia, ze bestela, zabamertzen, pentsako daue, hiri bar dagoela atean, eta ez zubi. Eta orduen, berdea za, da zeure koloria atotxoko partio hartan, Inazio Kortabarriakin, Ikurrainakin, eta zeu sakatzen Adidasko berde bat, bai. Eta, bueno, ba, jazin zen pixka bat eredua. Orduan, bat zein guztien eredua, orduan berak beltza, bueno, ez zen beltza ez da, orga ni daukat bere katzea bat daukat, ni orduan da urdin oso iluna da, ez da beltza. Antxinako telebiztan beltz eta zuri zen lan zen, orduan ez zen ikusten hori desberdintasuneak eta beti pentsatu dago beltza. Pentsatu dozu beltza zela, baina ez. Ose, orduan zeure referentzia jazin, neuria Iribar, eta zeu neuri aldatu neko hori kamizeta hori, totxako kamizeta ikutsitze gero, neko eskatu netzen neure osabak egin kirolesko denda bat, jolaz, atxabaltan. Eta neure dut hori kamizetio. Eta beak eskatu zion Adidasko representantiai. Kamiseta hori, eta pasau zen denpoa, hilabete bat, hilabete, eta neure eguneako, haitxetamak, neure opari hori izin zen. Gau, aletik aleuten ditzen nien, hori kontarentzen, honei, Javi Gelmente izan batzen, jo, ez, jogatu biot, berdiez, hori, neure kamisetan, neure doko, onjokan etxien, atxabaltan doko eta kamiseta hori, eta Javi izan batzen, ah, eras tu el pesao de la camiseta de la chavaleta. Eta behasan representantia, Adidasko representantio behasan. Uste dut, imaginarioa dala behar-beharrezkoa, gure garaian gehiago. Baina orain ere nik uste dut baietz. Orain irudi gehiago ezkade, posibila gehiago ezkade ikusteko dana, osea, hasi jantzitatik eta jokoa, importanteena da jokoa ondo ulertzea, hori da. Orduan, ba, imaginarioa behar-beharrezkoa du pertsonan. Bueno, ez kirolan bakarren, nik uste dut, danean, detalia guztiak hartzea, aukerazako esunean, ba, zehose ikusteko partiduren bat, zehan batean, zuzenean, edo, ez dela, nodo orduan zen, nodo horlako zehan batean, ba, ez dakit, detaile horiek hartzea, ez da, etzen gauza gehiegi, baina horretik gero imaginarioa, hori, bizitzen ikusten, erratizen duten duen futbola, eta nolabait bizitzen duen futbola, eta imaginazioa, gildik eta hon bat marimazan da, zera, imaginazioa, egin du hori, Bai, zu betik esan duzu, goberela, atezain onioekan, hori, imaginazko, atezaina, neu zeuri ikustien egu bakarrik egon itzan, Zamamesen partio bi, uste dut, Kastellaren kontrafinalak, eta geho hemen, bai, hemen partio pae bat, eta ero zahautzen betik, zehaletuixia beti zahautzea tortezan udan, eta orduen angoko partio duen, bai, jartzen itzen, zeure atien betik, eta bigarren denboa, atzea be, bolta emune zelai, eta baina, esan, nanbeste imagina, nanbeste telebizta, nanbeste, eta orduen, dana esan, zeuk esan duzun moduen, da, radixuen ze esaten dan, geho, ankronikak, mugikan kronikan, eta zelan jartzen nabien, ba, iboló de palo a palo, desbió con la punta de los dedos. Betik esan duzu, Atletiko historia isa atezainakin idatzi lehikela. Hor daukie, Blaskotik eta Lezama eta Carmelo zeu, helio esan tipo bat egon zala bakarri posturte eta gero kanpoa juntzena, baina bestela historia gehiena daukotzu atezainakin, eta zeur asko hori referentzia pasau da batetik bestea. Eta hor dago betik, nire ustez, alde batetik tradizio bat, baina beste aldetik, bakotxeak
zeko esan dozu, lehen esan dozu moduen, geho, bakotxe be modutan egin bidal, ez da? Hori betik esan dozu, Zamoreseko publikoa betik exigente izen da, osea, ez da txalotu holan, betik exigentzea, betik goiko maliko exigentzea, gau, Iribarren ondorioz, ero jolaztia zen, zeko esaten zamo moduen, zenbaki bateko kamizetak egin jolaztia, hori, be pixue, ba eukean. Nik uste dut importantea dela, zaletuak ere, hemen ikustea, zera, partidu hori ikustea, zera, atzuri ateratzea partidu hori eta ikustea. Horretik, itxaroten, ez nik ez da gitu gogartuko duzu, baina, itxaroten egoen olako partidu bat, eta ze hobeto, Inglaterrako selezioan kontra, ez da, ateratzea. Hortuan hori izan zen pixka bat, zera, jendearen zat, zera, palpatzea sentitzea, hor, ez da, zatorrela, ez zain hondi bat, ez da? Bai, baina, nioko batzen az, hor, aldageletan, antzinako zamabentzen aldageletan, urten baino lehena, zaila ere, zaitorrezitzen txeiten, eta, bo, Andoni, gaur partidu eda amistoso bezala, omen aldi bat, ozera, publikoa dator beste modu baten, eta orduan urten, eta Krifek esango zali disfrutar, aloko esan bat esan oztasun, eta hori ez da zehozer neure buruen, zehozer inauen, eta geho egisea bebai, olako partidoteko gitxia, olako talde baten kontra, eta importantia, bai, nik uste dut hor, zehozer aldatu zen, neure aldetik bebai, ozera, publiko aldetik, baina neure aldetik bebai, nire pentsetan hauen, esan hauen. Baina nintzen debutantea Baskonian ere, nire lehen partidua zen Baskonian. Eta Zamamesen jokatu nuen. Hoxe. Orduan da, joda ba. Gutxik azitxea. Indoltxu egitzen jokatzen zuen, eta favorito bera zen da, bueno, baina guk utza eta bi irabazi genduen. Eta hori izan zen nire karta de presentazion. Bai, eta gero jentiek izaten da, jor, hor atezaina dago, eta hor, exigentzia oso handia zen, zure atzin jokatzia ba, eta Zamameseko atean jolaztia oso, eta Andoni Zeduna atezain oso nazela. Zuek atzuko inguruan zuen gaina, beste atezain batzueko oso. Ba, be bai. Ondo zatoztenak. Hoxe, exigentziako... Zeduna, Carlos Meléndez. Dik uste dut behar dala referentzia bat zelaian, baina referentzia bat futbolean eta bizitzan. Eta hor duen hori joaten da mail, ahondiago hartzen dago, ez da bakarri futbolien, danak ikusi dugu futbolista zoagarria, baina geho hori transferentzia hori egitea, ez da errexia ez da. Kateak jarraitzea, eta hamen garratilean esan beti izan, garrantzia ahondia eman zaio gure zaletu jakintzu honeri, eman dio atezainaren, zein dagoen atea ondoan, hori nire azireti sentitu nuen, eta alan izan da. Hor duan, garrantzia da hor lan berezi bat egitea ere, porque berezi du pena. Horrein dukogu fenomeno bat, Pello Agirreoa, dana oso begira leona, ondo ikusten duena... Gauza gutxi be esaten duena, ozera, kanpo dutze eta... Oso gainakero oso ona, gauza bat oso diskretoa. Hoxe gu dut esatea. Hor duan, eta etorkizuna hortikan dator. Eta guen datozen eta zain gazteak ere, nik sentitzen da jutsu hori, ozera, ondo okera duta daudela eta ondo lan duta. Bai. Ozera, hor lan ahondia dago. Bai, eta hori behar txenda burua katai bezala ez da, Pello engoa burua antxiniko futbolokin eta gaurko futbolokin be, bai. Importantea da kate hori ez etetea. Eskerrik asko aukera hori emateatik, nik Andonekin, ja, berakin egotea, pagarrik beti, pentsatu dut merezi izan duela, poko persona oso, ez da, atezain bakarrik, da, beste gauza asko, berak transmititzen du gauza asko, onak, danak. Eskerrik, putxeko lakantxik izetan. Horain eta beti izango. Eskerrik asko.